Jarraian Eusko Alkartasuna taldeko ordezkari dan Aranburu jaunak deu berbea. Mila esker, legebiltzarkide buru, legebiltzarkide jaun andereak, egun on deizuela denei. Trebiño dugu izpide azkenean, ez bakarrik etxe hontan, etxe hontatik kanpo ere, komunikabideetan ikusi izan dugu, atzo bertan goizean, nola aditzera ematen zen datorren astean berriz ere bildu egingo dela Euskal Ordezkaritza, Espainiako Ordezkaritzarekin, orain dela 2 urte hasitako dinamikari jarraitzeko, orain dela 2 urte elkar kolaboraziorako eta Trebiñoko konterrian gertatzen den gatazka ditu ezagun horri irtenbide bat emateko orduan eratu zen batzordea berriz ere bilduko dela zorionez. Blokeo honi amaiera emanez eta saiatuz bentsat irtenbide elkarrezketan edo bentsat konsensuan oinarrituriko irtenbide bat topatzen saiatzeko. Albiston horiek, hemen ere, etxe hontan ere, trasladatu dira, izan ere hemen izpidu dugu, aspaldin sartutako batasunaren legez besteko proposamen honi, azkenean, legelarik ikusten dute aproposa izan dela hemen tratatzea, eta zorionez hemen tratatzen dugu, zeren azken finean ere, Trebiño jakin badakigu zela Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldea, baino bai, batzuen ustez bentsat Euskal lurralde bat, eta beraz, aproposa da hemen hartaz ere hitz egitea. Batasunaren legez besteko proposamenean, hezkuntza arlokoa, 0-3 etapakoa, eskatzen zaio Jaurlaritzari finantzazioa bertan egingo den aurreskolaren finantzazioa bere gain hartu dezan, Arabako zentro publikoen hezkuntza sarean sartu dezan, eta ez hori bakarrik, baizik eta 3. urrats bat ere hezkuntza ziklo guztiak osatu ditzan Jaurlaritzak. Oso ondo daki batasunak ordezkariek denek dakit oso ondo, bertan eskatzen dana berez errealidade kanpo dagoela ezinezko dela juridikoki. Eta Ezker Batuko ordezkariak ondo esan duen bezala gaur hemen guk hori onartuko bagenu, eskatuko genioke Jaurlaritzari legez kontra eritzea eta legez kanpoko neurri bat egitea. Eta hori badakigu denok eta bakoitzak daukagun arduragatik badakigu hori ezinezkoa dela. Hala ere, askotan forma baino zentzua ikusi behar zaio ekimen bati edo bentsat helburua. Eta guk helburuarekin bat egiten dugu eta horregatik oso argi geneukan gobernua sostengatzen dugun hiru alderdiok helburu hori lortu ahal izateko zentzu berdineko emendakin bat aurkeztu behar genuela. Esan duen bezala batasunak badaki bere emendakinarekin, bere legez besteko proposamenarekin ezinezkoa zela hori onartzea edo bazekin bentzat gainontzeko taldek ez genuela onartuko. Ez helburuarekin bat ez zelako baizik eta beste arazo garrantzitsu horregatik. Nik horregatik askotan astontan zehar galdetu izan diot nire buruari zergatik aurkeztu zuten legez besteko proposamen hau. Agian, Trebiñoko gaia, Trebiñoko gatazka, Euskal gatazko hori, hemen izpide izateko izan zedin nahi zuten. Bada izpide, eta hitz egingo dugu, eta alderdi bakoitzak zer iritzi duen esango dugu. Agian, beste behin, gaur egungo marko juridikoaren mugak agerien jartzea zen helburua. Hortaz ez dago problemarik. Trebiñoko gai dela eta, mila gai direla eta, adostu dezakegu hemen alderdi abertzale denak. Eta Eusko Alkartasuna gaur egungo marko juridikoa agortuta dagoela. Eta beste bat behar dugula. Hori jakin badaki batasunak ordezkari bakoitzak. Eusko Alkartasunak zer duen gaur egungo marko juridikoari buruz. Eta zer egin behar dugun beste bat, izateko eta lortzeko. Hori baldin bazen helburua ere, hitz egin dezakegu hortaz. Hirugarrena balitz, agerian ustea Jaurlaritzaren partetik, gaur egun Jaurlaritzaren ardura daukaten alderdien partetik, ez dagoela inplikaziorik Trebiñoren gaiarekin, hitz egin dezagun hortaz. Astearte honetan, otsailak 26-en, publiko gintzan, Gobernu Kontseiluan adostu zen lankidetzarako hitzarmen marko bat. Marko horren arabera, helburua zan, gaur egun Trebiñoko konterrian bizi diren biztanleen bizi maila gainontzeko euskaldunekiko berdintzea. Hau da, asunbitzen zan, guk onartzen genuen, bertan onartzen zan, gaur egun Trebiñoko konterriko bi udal horietan bizi direnak, gainontzeko arabatarrekin eta euskaldunekin alderatuta, erkidegokoak egintzat, bizi maila okerragoak dituztela. Zenbait zerbitzu publikoan ez daukatela gainontzekoak edo asistentziak. Osasuna, hezkuntza, garapen ekonomikoa, nekazaritza esaterako.
Hori argi izanik, eta hortan oinarrituta, eta hain zuzen bidegabekeri hori gainditzeko helburuarekin, lankidetza marko hori sinatzen da elkarrizketaren ondorioz eta konsensuaren ondorioz. Eta hor, aurreikusten da, esaterako hezkuntzaren arloan, gaur hemen ekarri gaituena, 3 gauza oso konkretu. Lehendabizikoa, 0-3 etapa kurrituko duen zentro bat eraikitzea, Jaurlaritzaren kontura. Edo bestela, eraikitze hori kontratatzea. Lehendabiziko puntua. Bigarrena, Trebiñoko konterrian dauden hezkuntzarako beharrak, bertako biztanlek, bertako gurasoak, bertako gaztek dozkaten duten eskariari aurre ingo zaio, aztertu ingo dugu zindan gaur egun 2 udaloietan dagoen benetazko eskaria. Eta 3. Asumituta gaur egun bertan bizi diren euskaldun asko, hola esaten dut, euskaldun asko, beren udalerritetik kanpo joan behar direla gainontzeko arabara ikastea. Eta hori nolabait hori aztertu eta horrek suposatzen den deskonpensazio ekonomikoa eta bestelako ere nolabait kubritu edo berdindu. Hori egiteko, asumitzen dagoela hori hor dagoela, hori konpondu nahi da, eta orduan hori konpondu alizateko, horri erremedio bat jarri alizateko, lankidetza marko hori sinatzen da, konsensuan, akordioan eta elkarrizketan oinarrituta. Gure ustez, guk aurkeztu dugun emendakinean, hain zuzen, lankidetza marko horren baitan jartzen da Trebiñon oraintxe bertan 0-3 etapari dagokionez hartu beharreko neurriak, eta gure ustez ez bakarrik egokiagoa, bezik eta askoz ere faktibelagoa eta egingarriagoa da batasun aurkeztu duena baino. Bukatzeko, esan nahi nuke, gaur hemen, gai hau dela eta ikusten ari gena guk askotan esaten dugunean eraikuntza nazionala ari gera ontaz. Esaten dugunean etxe hau, gobernu hau, legebiltzar hau, erkidegoa, izan behar dela, eraikuntza nazional baten motorra ari gara ontaz. Elkarrizketan, konsensuan eta ezer inposatu gabe. Mila esker. Eskerrik asko bai, zeuri, Aranburu jauna, Eusko Abertzaleak